Interneten dauden neurgailuek COVID-19aren eguneroko eboluzioa erakusten digute. Horrela, larrialdi egoera honek mundu mailako dimentsioa hartu duela eta mundu zabaleko pertsona guztioi eragiten digula ikusteko aukera dugu. Birusaren aurrean hartu beharreko neurriak ondo ezagutzen ditugun arren, munduko 3.000 milioi pertsonek ez dute eskua garbitzeko urik etxean. Hori guztia ekiditeko ez dugu txertorik behar, baina hala ere beste alde batera begiratu eta geure mugak ixten ditugu, soberan daukaguna ez elkar banatzeko. Orain arteko bizitza estiloari jarraitzen badiogu eta geure kontsumo maila altua mantentzen badugu, amalurra kaltetuko dugu ondorengo belaunaldiak kontuan hartu gabe. Honek eragin zuzena izango du biztanleria txiroaren artean batez ere. Egoera honen aurrean, erantzuna elkartasuna da, besteenganako elkartasuna. Zulu hizkuntzan, umuntu, nigumuntu, nagamuntu esaten dute. Hau da, pertsona bat gizaki bihurtzen da beste pertsonen bidez. Arizmendi Arrietaren erronka errealitate bihur dezagun. Elkartasuna ezin da gelditu.